Nok aditu ote du kantu eder hori? Txiruriruri, txirurirura. Nork aditu ote du kantu eder hori? Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, zoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura. Nork aditu ote du kantu eder hori? Txiruriruri, txirurirura. Nork aditu ote du kantu eder hori? Sagarra jo dela, sagarra jo dela, sagarra. Pasa gea dokumentu hortan agertzen den Artzagudun, baita ere, Artzaun, ez hau Altzon, Artzaun bezala deitzen dioguna. Leku honek txaparre izena du, batez ere lur honengatik, txaparrarrengatiken. Eta konkretuki, hau Alegialde edo Alaialde beak esate duen bezala. 1000 urte, Manzanetos, nik beti repetitukoet dokumentu hortan agertzen dana, goazen harago. Goazen jatorria jakitea nondik datorren sagarra. Sagarra, orain dela 5.000 urte hasi omen ziren hezitzen, nolabait domatzen, berez silvestre edo basatia zen frutu bat. Eta jatorria Asia erdian du, Kazakistanen konkretuki. Kazakistan kokatzen badugu mapan, hego ekialderuntz, mendikateak hasten dian lekuan, dago hiri bat, izena duna Almaty. Almaty garai batean, era sovietikoan, hiriburua izan zan, Kazakistanena, baino hitzak beak, kazajon, esan nahi du aberatsa sagarretan. Hau da, rico en manzanas, traduzioa. Eta hiri horren ekialderuntz juten bagea, mendialdera, han daude, hemen pagadiak eta hariztiak diren bezala, han sagastiak, baso izugarriak, baso primigenioak, oso zaharrak. Orduan jatorria handik dator. Gero nola zabaldu zan? Ba, la ruta de la seda edo Zetaren ibilbide hortan sartu eta Europaruntz etorri zan. Eta Europan greziarrek eta erromatarrek honaino ekarri zuen. Ordundik hona, sagar hori egokitzen jun da, hezitzen jun da, hezi esaten detenen da, bukatu da azken batean, orain gaur egun ezagutzen dugun sagar handi hori, eboluzio genetiko batean, edo mejora genetiko batzutan, baino jatorri hori berez Asia erditik dator. Orduan, ez dakit, ze iruditzen zaizu honei buruz, ze esan dezakezue zuek? 1000 urtean atzera jota, zenbat haize, zenbat laino, mikrorik gabe entzun naleiken hemendik eta haraino. Sagar kontuak ibilbidea latza egin duelaino, Kazakistanen sagar hasita, gero euskal sagardoraino. Kazakistango sagar hasita, euskal sagardoraino. Teori hori entzuna daukat, ta pentsakor naiz jarria, gaur egunean Felix badauka, buelta ikaragarria. Kazakistanen zan iturburu,. Bezain larria. Hemengoakin nahastu omen zan, handik hantxe ekarria. Hemengoakin nahastu omen zan, handik hantxe ekarria. Albati eta Altzo ordea, bi mundu eta bi haran, handik honaino ailegatuak, denboraren eskilaran, Kazajistanen basoa omen, nola sagasti pila dan, Ta Altzon berriz sagarrondoak txukun txukun ta ilaran. Ta Altzon berriz sagarrondoak txukun txukun ta ilaran. Errenkeratan jartzen dituzte, ta mejoratzen dabiltza. Txertaka degu txikiagoa, horrek badu bere ditxa. Txukun zainduta kimatua da, Maialen hartzen det hitza. Baina hain txukun kimatu ez dana, gure aurreko Aritza. Baina hain txukun kimatu ez dana, gure aurreko Aritza. Izan ere gaur arbolta zuhaitz kimatzen dira nola nahi. Danetariko ejempluak gaur dauzkagu hemen ikusgai. Aritza ere alde batera, ugari hazi da lasai. Itxura danez alegi aldera, kimurik ez du bota nahi. Itxura danez alegi aldera, kimurik ez du bota nahi. Ez nun jarri nahi, baina jarriko det majina bat sesio. Sagastiontako kapatazakin Unai ez da oso filo. Tokoi ta guzti utzi ja dute, begiratzen det serio. Aritz handiak sagar txikiai, enbazu egiten baitio. Aritz handiak sagar txikiai, enbazu egiten baitio. Kenduko dio eguzkia ta kenduko dio haizea. Ta ez da komeni sagasti berri baten hola aritzea. Oinez ibiltzen baino errexago daukagu hor. Sagasti hortan lan neketsua dago sagarrak biltzea. Sagasti hortan lan neketsua dago sagarrak biltzea. Paseatzeko dago ederra eta ez jarri penetan. Sagasti gazte hauek igualak ditugunez gehienetan. Oraindik ere lasai etorri, hona Maialen benetan. Sagarrak biltzen lanik ez dute beste 3-4 urtetan. Sagarrak biltzen lanik ez dute beste 3-4 urtetan. Itxaron behar noizbait irtengo diren uste eta bermean. Bien bitartez sartu leike botilaren barrenean. Barkatu baina, hemen sagarrik nahikorikan ez denean. Kazajistandik ekarri behar Eusko Label izenean. Kazajistandik ekarri behar Eusko Label izenean. Ta abioiez edo kamioiez beharko dira karraia. Lasaitu zaite horretarako iritsiko da garaia. Iturburua honek nun duen, azaldu dute azkar ja. Udaletxeak ordainduko du Kazajistana bidaia. Udaletxeak ordainduko du Kazajistana bidaia. Edozer izan leike eta euskal orain merkatu librean. Baina isildu nadin ta segi gu biok kide kidean. Lehen zirikak bota ditugu lehenengo adibidean. Orain aurrera segi dezagun denboran eta bidean. Orain aurrera segi dezagun denboran eta bidean. Malus silvestris ta domestika elkartu ziran batera. Ez naiz ausartu teknizismoak horren garbi esatera. Baina altzora inguratuta murgil gaitezen onera. Lizeagatik isastegira tapa-tapa joango gera. Lizeagatik isastegira Tapa, tapa joango gera. Bigarren geldialdia, bigarren geltokia, esan genezake, Ipintza baserrian, Ipintza gure Handia jaio zan baserria, eta bere inguruan daude sagasti hauek. Esango zenuten, sagastiak ikusten ari gara, baino zenbaitek hau ez da guk ezagutzen dugun sagarrondo motak. Gure betiko sagarrondoak izan die, enbor lodikoak, adar lodikoak, altuera handikoak, oso zabalak, eta hemen, bai lehenengo sagastin eta bigarren hontan ikusten dugu posteak, alanbreak, landarea estua, eta oso junto landatuta. Hau ulertzeko pixka bat txapa teknikotan sartuko naiz, baino errez esplikatuko dizuet. Hau ulertzeko ikusi behar duzute sagar landareak bi zati ditula. Beti bat ematen du, baino beti bi zati ditu. Bat, oina edo txertaka, eta gero txertatu diogun sagar mota edo txertua. Landarea gaztea dela txertatzen zaio gu nahi dugun sagar mota. Oinak emango dion informazioa bere bizitzan izango da zenbat urte iraungo dun sagar arbolak, noiz hasiko dan sagarra ematen, ze altuera izango dun, eta ze erresistentzia izango dun gaitzen aurrean. Altuera, oso importantea. Ezagutu ditugun sagarrondoak oso altuak egiten die. Horrek zailtasun bat ematen du gero bilketako garaian. Botatzeko altuak dira, eta hauek aldiz ez. Zergatik? Lehen esan dugun hezitze prozesu hortan, sagarra, eboluzio teknologiko bat egon da baita ere. Mejora genetiko bat. Ez genetikoki alteratu, baizik eta mejoratu, sailkapen baten ondorioz, lortu dugu oinak zuhaitzari txikiago izaten laguntzea. Horrek eroso egiten digu bilketarako gero. Lanerako, inausteko, mekanikoki, eta era ordenatu baten sagarra edukitzeko. Hemen ikusten dezuten ilara hauetan, sagar mota bat dago. Hurrengo ilaran beste sagar mota bat. Eta horrek bilketako garaian ematen digu erreztasuna heldutasunan arabera biltzen juteko ere. Edo sagarrote batek eskatzen badigu garratza nahi dudala edo geza nahi dudala ilara horiek hartzeko. Honek baita ere errezten digu tratamentuak egiteko, porque beharrezkoak dira gaitzen aurrean. Handia burua altxako balu, ze esango ote luke? Hemen erosogo biltzen edo betiko sagarretan? Sagasti berri bat da, ez da nobedade. Felixek kontatuta entzuteko gaude. Ez dio galdetuko Handiai bazpare, elitzake ibiliko hala ere grabe. Lurretikan bilduaz agarikan gabe. Lurretikan bilduaz agarikan gabe. Ura sagarra janda ote zen handitu, ura makurka ezetz askotan aritu. Mejora genetikoz degu lehen aditu, neurriak doitu eta uzta ugaritu. Txikia izateak bentajak baditu. Txikiak baditula beraren graziak, beraren sekretuak eta gutiziak. Honek bere aldera eraman auziak, oina izaten dute arbola guziak, pertsonak bezalaxe txiki nahiz luziak, pertsonak bezalaxe txiki nahiz luziak. Pertsonak bezalaxe zure arabera, bakoitzak oinarri bat gure oinetan bera. Hori da gero enbor luzean asera, lotuta esolara alambre batera, gu ere uste gabe hola bizi gera, gu ere uste gabe hola bizi gera. Bertso horrek bazitun mila kategori, hoberikan ez diot aditu inori. Arbola esplikatu dezu oso ongi, zutik ezin zera egon ta postiatori. Hanka txikiagatik pasatzen da hori, hanka txikiagatik pasatzen da hori. Alambre hori askatu ahal bagenezan, batzuetan nekea, bestetan pereza. Oin txikitan zut eusten ez dala erreza, Zuk oin luze zabalak badauzkazu pentsa, gu ere hementxe gaude gazia eta geza. Gu ere hementxe gaude gazia eta geza. Maialenek jartzen du neurriko orkesta, tamainan izan dugu sekulako kezka. Berai txikia deitu ta egin du protesta, baina handiaz oroitu nahi nuke ba ezpa. Handiegia ere oso ona ez da. Handiegia ere oso ona ez da. Altzon baliatu da handiaren txanda, baina ez dute aski egin propaganda. Ze jakin izan dugu Pasaian esan da sagardoaren fama Ternuara joan da. Hura ere handituko zan nahiko sagar janda. Hura ere handituko zan nahiko sagar janda. Haraino joan da sarri gauzak itxustiak, pasa izan dituzte bat eta bestiak. Asko handitzen ziran sagardoz bustiak, handian baserrian zuek ikustiak, genetik hartakuak ez dira guztiak. Genetik hartakuak ez dira guztiak. Mejoratu dala ta ez guztiz, ai, ai, ai. Denboraren harian perfekzioan zai. Denak ez dira handi zenuen esan nahi. Begira zaudelako hor behian daudenai. Gurasoak ez baino seme alabak bai. Gurasoak ez baino seme alabak bai. Ikusita ez gera esateko lotsa, begirada izan da oso aproposa. Hemen kuadrillatxo bat bihurri txorrotxa, batek makil bat dauka luze edo motxa, handiak hoixe zuen hortzetako txotxa. Handiak hoixe zuen hortzetako txotxa. Umek ere hartu dute bertsotara xenda, plana horixe gendun ta hauek goazen ba. Hemen soziologian hau azken zerrenda, ez urte eta bai urte sagarrekin zenda, hemen umekin ere hala izaten da. Hemen umekin ere hala izaten da. Bueno, buka dezagun ta segi aurrera, Ipintza baserritik pasatuko gera. Maialen beira zazu harrizko aldera, handiaren abarka hortxe dago bera. Zure oihan neurrikua gutxi gora bera. Zure oihan neurrikua gutxi gora bera. Pentsatu ze tamaina ze abarka pare, diferentiak gera bai guk goi eta be. Ikusiko det pozik haize nobedade, ia bagoazen aurrera xuabe, xuabe. Ia pasatzen geran estropo zein gabe. Ia pasatzen geran estropo zein gabe. Bai, bukaeran, hola jarri genuen, guri begira jarri genuen. Bai. Azken aurreko geltokia, leku hau berezia da, berezi jarri dugu gainera, merezi zulako leku honek, Lamitegi izena du. Lamitegi toponimian hala agertzen da, Lamitegi, berez hemen Lami zubie deitzen zitzaion zubi bat zan harrizkoa, 83ko uholdek eman zutena. Eta horregatik, berezitasun horregatiken, beste gauza bat gehiago, eta berezi esan da, nahi dut ikustea horko sagar hori. Hor ikusten duzute saskia nola dagon sagarra. Bueno, lehen esan dugu jatorria sagarrarena, esan dugu fisonomia pixka bat, sagarrak ze zati ditun. Sagar horietatik, Kazajistanetik bere garaian orain dela 5000 urte, lehen ez dut konkretatu, 5000 urte Kristo aurretik, osea, 7000 urte esaten ari gea, sagarrak hezitzen, gaurko egune arte, lortu dugun arte, sagar gazi, geza, garratz, gozo, egunean dauzkagun euskal sagar horiek, hain sagardo ona egiteko. Bakoitza bere berezitasunakin. Orain dela 15 urte, hintzan Gipuzkoa mailan, Nafarroa, Bizkai, zeuden sagar mota guztien bilketa bat. Ondare hori preserbatzeko nolabait. Klasifikatzeko, bere izenak jarri, eta gero euskal sagar horiek babesteko nolabait. Orduan, bilketa hortan izenak jarri zien, eta ondorenen, bueno, hasteko, Gipuzkoan bertan, ja 300 mota ezberdin sagar. 300 sagar mota ezberdin dauzkagu, sagardo sagarrak. Jateko sagarrak ere bai batzuk, Bizkaian ere 100 inguru izango dira, Nafarroan ere bai, ez dakit, ondo ari naizen, Unai, bai, ezta? Aberastasun izugarria daukegu. Orain dela 5 urte, beste proiektu baten, Nafarroako Unibertsitatearekin lanean, egin zana zan beste ikerketa bat, genetikoki azterketa bat. Ikusi, sagar horiek benetan bakarrak ziren, edo izen berdinakin zeuden sagar batzuk, repeak ziren. Nahiz eta hemen izen bat eduki eta Nafarroan beste bat eduki, ea sagar horiek bat zan edo desberdinak ziren. 160 sagar mota ezberdinetatik, analizatu zienetiken, 100 genotipo bakarrekoak agertu ziren. Hau da, munduan bakarrak dira. Horietako bat, hau da, genotipo bakarrekoa. Sagar hau Altzon lantzen zan. Sagar hau Altzokoa da. Ez zekiten nola katalogatu, ez zekiten izenik, eta orduan Zuaznabar sagarra jarri zien. Beraz, ikusten duzuten bezala, zirkuloa ixten dugu. 1000 urte ondorenen, ondarea, dokumentuan agertzen den bezala manzanetoz egiten jarraitzen dugu, eta erazgarri bezala Zuaznabar sagarra. Eta orain zuentzat galdera bat, bertsoak hamaiketako aurretik ondorenen. Hasi egingo gera ez badu inporta, gero izango dira txintxin eta topa. Bertsoak aldez aurretik nahi ditugu bota, bestela inork ez digu guri entzungo ta. Bestela inork ez du bertsoik adituko, hamaiketako inork egingo dio uko. Gure genotipoa bai euskaldun moduko, jantaian egin behar abitu orduko. Baino ai. Aizu Maialen hori ez da txarra, ematen baitu txispa ta berdin indarra. Etxetikan bazatoz zu bete xamarra, arinago joateko hor dezu sagarra. Goiz erdian sagarrak egiten duen bazu, Unai noraino zuaz orain pausuz pausu. Makatz eta abarretan jakina zerazu, txerria nungua dan esplika zaidazu. Nahiz ta galdetu dezun federik onenez, erantzun beharko det ohitura hau denez. Etzeki ez dakit nungua zan izatez izenez, oso urrutikoa ez esan didatenez. Ikuluren batetik itxuraz atera, ta jarri dute danei jaten ematera. Oraindik goiz erdi ta mokadu aukera, plazara iristerako bigarren platera. Kiskizuloz betea daukagu guzia, baino altzo sagarrak badauka grazia. Irindu xamarra baino oraindik bizia, jakin nahi baldin bazu hauxe da gazia. Jakinduria nola badaukan itzela, esplikatu egin du ezin zun bestela. Ta nik ikusten nuen hortxe ari zela, Hamlet kaskezurrari begira bezala. Bere bertso horrekin utzi nau urtuta, zerbait egin nahi nuen sagarra gurtuta. Baina gustorago nago pieza gurtuta, gehiago gozatzen dugu zumo bihurtuta. Unai kozka egin ezan gonbidatu nauta, ni noski ez nago jaki garbi hauen aurka. Ahoan sartu eta ze nolako mauka, Eroskiko goldenak sapore hau ez dauka. Ez baitiote jartzen hainbat borondate, tximeletak bueltaka sarritan jotake. Kozka egin ta beiratu erten leike merke, horrek proteinare eduki lezake. Barkatu mokaua nola berandu ein dedan, fruta eta proteina hementxe aukeran. Aldiz hor bi mahai eta jendea hileran,. Ikusiko da bakoitza nora joaten da. Sagar bat bukatzea nahiz ta pixkat kosta, oso txarra ez dago aitor deigun ostra. Baina Maialen hemen ez zazu egin ospa, noizbait egin diozu behatz horri kozka. Fuertegi aritzen naiz nere afanian, baraurik nagonean jateko planian. Kozka fuerte egin dut nik puntadanian, edo zeri heltzen zaio gosia danian. Orain egingo al degu puntu laburrean. Jendea entzuten ai da planta zuhurrean. Laster hasiko dira hortik lapurrean. Luze etsita daude mahaiaren aurrean. Jakia begi bistan eta ezin ekin. Lamizulo honetan bagenekin jakin. Aski izango ote da lau botilarekin. Laminik sartzen al zan horko lau tantakin. Errekasto bat dago, baina ura falta. Aspaldi goitik oso gutxi jausi data. Laster ba omen dator dakinak esanta. Errekak oraingoz du sasitzaren planta. Baina hemen kanpoan belarrak moztuta. Felix ibiliko zan eguna poztuta. Ibilbide hontarako hain apropos duta. Beste egiteko hori oraintxe ez duta. Sagarrak bildu eta bizi da primeran. Aurpegi hortan ezaun dadukan tankeran. Oain hilabete baino hobeto aukeran. Orduan bai jakin du lan eitea zer dan. Baina orain bukatuta omen dauzka lanak. Haundinak igual baino seguru ez danak. Oain ilustratzen ditu hurbildu diranak. Danak saldu ode ditu arbolak emanak. Fuerte aritu omen da negoziaziotan. Prezioak igoaz bere sagar motan. Ez salduta hobeto gaizki saltzekotan. Laster bere jeneak gure sagardotan. Ondo zaindutakoak igerriko dira. Ederrak daude asko hemendik begira. Ai, sagar ondo hauek a ze ikus mira. Hobe genduke danak holaxe balira. Erdi utzitakoak baziran bidian. Inor ez omen da ta. Zaintzeko idian. Jendea jarria da beldurra gaidian. Lanerako gogoa hortxe agirian. Edateko hobeak bai gera gu ere. Ondo edan ta janak egiten du mesede. Unai zai daukagu horrenbeste jende. Agur esan dastea guztiontzat hobe. Gonbidatuta zaudete, eh? Goizian goizik hasi gera lehen, denoi egun on emanez, asmatu ere egingo gendun, Felix jaunaren esanez. Sagasti ta sagarra, kontua barra-barra, ta logika hala danez, ibilbidea buka dezagun, sagardo ona edanez, ibilbidea buka dezagun, sagardo ona edanez. Gozo askoan joan baizaigu, goizaren lehen zatian, bueltan bueltan ibili ondoren berriz plazako partia. Bide txiur aldapa hiru izerditan ta, oain edana ta jakian. Askorik behar ez gendun arren badegu ta aitzakian. Askorik behar ez gendun arren badegu ta aitzakian. Bazan tartean txertakamentu, hosto ta gero sagarrik, bertsoak ere hortxe joan dira, beti zuzendu xamarrik. Zorionak Felixi, segiola berrizi, bakarrik ez zuen txarrik. Ik lana ez dek egiten motel, sagarra biltzen bakarrik. Ik lana ez dek egiten motel, sagarra biltzen bakarrik. Goizeko belainotan ziran, belarri bili bigunak, egutera hau baino lehenago, ospel paraje ilunak. Eskerrik asko Felix segi holaxe berriz, ai zure hitz jakitunak. Eta gu berriz gauza askotaz oso gutxi dakigunak. Eta gu berriz gauza askotaz. Oso gutxi dakiguna. Herri eder hau bistaratu da, lehen zegoena isila, lehendabiziko handia izan zan, zenbat handiko mutila. Ta orain Gipuzkoa hartu dio juzkua, urteak ditula mila. Segi holaxe festa jartzeko, aitzeki berrien bila. Segi holaxe festa jartzeko, aitzeki berrien bila. Jakin zazute goizetik oso, gustora jardun gerala, jendea nola juntatu zaigun, bideak aurrera hala. Eskuin ta ezkerrak, ai Altzori eskerrak, segi gaur arte bezala. Lehendikan herri bizia denak, bizirik segi dezala. Lehendikan herri bizia denak, bizirik segi dezala.